dela esaten da, paseo saludable horrekin, eta lotuko litzake bizkat nutrizionistak ere bai. Bakarrikan ez dela ibiltzia, baizikan baita ere, ondo jatia. Eta oso gustu. Aipatu ziazun, etzen nula esperola izatean plan. Ez, pentsatzen holan ederki pasako du. Eta oso ondo pasazin nula, nire bai. Marabila pasakan. Ere bai, ariketak ingenitun partian. Ariketak hori da, ingen duen eta oso ondo zentiu zinean. Oso darki. Harina. Bai, oso. Gure bai, benetan oso ondo zentiu zinean. Oso gustu pasakan. Aurrera zeduko dugu, nekin. Jangoiko nahi baldin badu bai, ya lo creo. Parke jumilenin, hankatako eta eskutako bai, dano dakigu, baina beste katxarro antzaurenak letu bai, bada esplikazioa, baina onkok esplikazioa ez dugu hain beste entenditzen. En cambio, erakutsi zuen da, oin, eraiun ibilin ginen. Nor? Bai, nola atxetik urrin daukaguen, ebitantak atzizizkun, gueltik txegaina zen da, horro ibiliko gara bizkietzen da, antxe bilik ginen. Komentatu bezala, ibiltzia oso importantia da, baina izena zure, no? Ni Mari Carmen. Mari Carmenek esan duenez oso importantia da. Etxetikan ez dugu ertetzen, orduan jendiak ikutsi izketan ez. Da motibo bat jendiak karian izketan hartu man eukitzeko. Niretzat hori, ibiltzia baino kasi importantia zen. Nik eragarriatzen. Baina gu bestela pixo gaur ezateko alaban agutzean alabaki bai, baina bestela ez da gutxi. Niretzat gutxi berreta. Objektu hori ez gara komentatu. Genik agekau betia gutzen ari da, bizkat, baina nire izunak ez da. Objektu hori ez gara konturatu, baina egizia da hori, ibiltzez aparte, arato sozialat izketan eta gauza asko komentau lehikela, bestela ez dara komentatzen. Niretzat oso importantia. Buelta, Lucile ezin duna behin, azkenean horretik ez bi aukera buelta txikila. Festivala juntatzea eta gero aldan nahi txik. Hori ez nahitzat. Gure aldetik eskubide egiten. Hori da. Gusto da tegena, así que ahí está. Nik uste tipita proiektuan aberaztasun bat ero dela, gu beraietaz ikastia eta beraiek guretaz zeuz ere ikastia. Bani periodiku lehetu nun, da. Gu andaretunak itxinotegea eta kosto itxezak bertetzie. Geru hartengo, geru jongo geha geru eta kebez geha juten. Aitziki honekin, pentsau nun, neu ordu ipinizke horretzaili nahi zepetan, ni ordu ipintzen maia jongo nauketa. Nereki batea, emango erat eta gu horretxe, zeika. Oso ondo. Komunizako giltzia, baina ez zat gustatzen. Nik ez dezako gustatzen dela, ez zat gustatzen, baina jendin hartin de itzikien datzea, errezo, ematzen. Gero azkenen gutxino espero ez honen, baitu lago esperientzie bizitzei duzu, zati hortatik, berazgarria, zure, ez? Ez da, ni zure narragin honitzen da oso guztua honitzen dira, behar oso guztua zola bulta txikile izin da, baina lago beste bulta... Bulta txikixe, baina arek ez du ondixere behar, ez du makala dago. Ez du ondixere behar.
Ba, hori guztarentzat, hori bai. Gusto mitad. Bai. Otxorara, azaldu nizun, neure gaztetasun ez eizintzan bere momentu, eta zeratoko disiplina egun ditu, gara hartan, da gero, agaz gero nola juntan nire izakera aldatzen, ze alde batetik oso jorrizta peto-petoa nintzen. Nik garai baten oso mendizale porrokortua nintzen, baina gero usten hazen nintzen, eta gaur da egune, hau iniziatea hau ez pasan sortu, ez dakit, igual neure kabuz, igual erraz usten nintzelako zu horrek, eta garai baten nik ez nago bate, inungo peskaik mendirokuteko ez da izan egiteko. Baina gara honen, erraza baten eseri, zigarra borra bat erre, beste 2-3 kafe egulu hartu, eta eguna pasa. Ez azkenin hori baino bat, pasira handa egitea. Zenun baino jente gexo elkartu ginen, da ikusi duen oso giro ederra egon zela. Alare ustet propagandie pixket hobetoen berdala, propaganda gutxi ondala, eta hor bai bultzada bat eman berdeuela. Propaganda eteko moru politi eritu zuten adibidez plaza berriki pasatzie. Genti ezaguenan tabernan data eta zertzeate eta oso segiuen berda. Segiuen berda, ia lortzen aldeuen jente gexo ekartzie eta harremana hondi politio izan. Euskaldatzen egin behar dut, eta ara, zuen nahi jozitez, koizien kualtien, da gero batzaleo, orko erten jarraik da ikiki, horai guztien egin jozitez. Udaletxea, osakidetza, mugimen, hainitzen eskia ofizioa, ganak importantiak ezela, baina azkeneko bultzaria honi eman diona zuen eskolak eziketan duda hori, lanbide eziketak, izarraitz, hori da niretzat klabia, hau da azkenien aurrera emateko. Gazte jende hori guztia gurekin laguntzen, hemen tipitako hori aurrera emateko, guretzako da oso importantea. Eta benetan eskatzen zuen, eskatzen den laguntzeko horitan aurrera emateko.